esker gauero gurekin bat egiteagatik, zurekin bat lehiaketa honetan. Gaur, talde berri bat sartuko da jokoan. Ia nolakoa diren, eta zenolako liderra dakarten. Konfiantza ematen dutenetako bat, ala liderra izketan hasi eta talekideak dardarka hasten diren horietariko bat. Dana dala, tira, konfiantza, jaun Andreok. Talekidengan sinistea. Horra, zurekin bat lehiaketaren funtsa. Eta gaur, 9.000 euro ditugu zakuan. Ezagutu dezagun besterik gabe, gure lehenengo taldea. Gasteizen unibertsitatea batuluen laukotea. Lauok bat taldea. Zestoa. Ibarra. Beasain. Agurain. Bueno, ikuste zuen bezala, Gasteizen gare. Eta, bueno, inor gazteiztarra ez izan arren, janeko urte guaz hemen da, ja zeledon behare gure laguna indeu. Hemen Andra Marizurian plaza daukau, hemen dikan udaletxea, eta hortikan gora jarraituz kutxi. Aber, Maialen zertzabiltz, gia lanak iten, hemen liderra aukera berdeu. Eta lidera ni izango naiz, azkarrena eta buruko gorrena naizelako. Bueno, gaina liderrak haula, diruagan pentsatu beharko dugu, ez? Zakua. Australira, ez? Bai, Australia. Australia! Bat, bi, hiru, laurok bat. Bagoa. Gazteizko aldezarretik zuzenean Miramongo platora lauok bat taldea. Iker, Maialen, Einaut eta Unai. Bat, bi, hiru, Laurok bat. Txikiz, lauok bat, lauok bat. Laurok bat. Bai, Lauok. okin, baino, bueno. Vale. Bueno, etorri zase ikusatxut oso erlaxatuta, urduriagian. Pixkat bai. Pixka bai ez da. Bueno, bai, normala da ikusiko zen duen etxetik gure zanpantzara nola aritu diren. Suposatzen dut agian ja erabakita aukiko duzuela zein izango den zuen liderra, baina hori momentuz ez kontatu. Eta bestalde hori bai, nahi du jakin zendan zuen ametsa. Ba, gure ametsa da, bukatze deunez karrera urten, ba, jutia Australira, bidai bat. Hau boteko dirua emate badeu. Bestela gaizki bileko gara. Beraz, besterik gabe, urditasunak kenduko dugu hasieratik, gure tximista fasean. Bueno, tximista fasea, zergatik tximista txanda, bueno, tximista bezala pasatzen delako. Tximista bezaina azkar, eta galdera bata bestaren atzetik, bakoitzak 10 puntuko balioa izango du. Eta, oharra, bai, nik galdera bukatu arte, ezin duzuen erantzun. Ados? Bueno, Unai, zu zeu hasiko zara erantzuten, erantzuna ez baldin badakizu, txanda pasa, bale? Ados? Bueno, besterik gabe, aurrera! Unai, Euskal Alfabetoaren 10. izkia. Jota. Oso, no. Nafarroako zein hiritan dago Yamaguchi parkea? Txanda pasa. Iruñea. Oso, ondo. Bederatzi kenbi? 16. Zuzena da. Hauntzaren umea. Antxumea. Bai. Aditza jaunari hitz? Paso. Paso. Gutxi. Oso, ondo. Zein itxasartek bereizten ditu Asia eta Amerika? Barea. Ez, berin zen erantzun zuzena. Abadinoko jai nagusia Unai. San Blas. Bai. Zein hiritan jaio zen Leonardo DiCaprio? Las Vegas. Ez, Los Angelesen erantzun zuzena. Baratze hitzaren sinonimoa. Hortu. Bai, zuzena da. Organismo bat bizi den tokiari esaten zaio. Habitat. Bai. Benito Lertxundik Nafarroako aran bati eskainitako abestia. Baldorba. Bai, zuzena da. Zein hiriburutan dago Arbaizenea Jaurekia? Gasteiz. Ez, Donostia zen erantzun zuzena. Zein da lurren esateri beren? Denbora. Bueno, guztira bederatzi galdera asmatu dituzu, beraz? 90 puntu, ez dago bat ere gaizki. Bueno, zer moduz? Ondo. Ondo. Bai, bastante. Unai, oraindik ikusten zaitut oso urduri. Ba, hain gutxillo, Bueno, asimilatu duzu ja, zurekin baldeiaketan zagozela. Bai. Diro irabazteko aukera daukazula. Australia joateko aukera ebe badaukazula. Bueno, zu eta zure taldekidek, ezta? Oso ondo egin duzu, Bastante ondo. Bai, bastante ondo, ostras. Abadinoko jaixeta askotan juten zara? Ena zineizean. Inoiz zara egon, bueno. Eta San Blasa gustuko dituzu? Ez? Ez dakit. Bez? Bueno, orain bai. Hemendik aurrera joango naz. Hemendik aurrera joango zara, ez da? Bale, oso ondo.
Bueno, bete duzue gure lehenengo txanda, orain bai hartu arnasa armaietan, eta gure veteranoak ja dagoeneko zain daude, Zarautzetik, Zanpantzarrak. Taldeko liderra izatea tokatu zain. Non dago Florida Parkea? Getaria. Ez, Gasteiz. Lindurainek bere azken turra. 86an esan. Ez. Lindurainen galderan de, kale, ni, Ogia. Basilio zango. Ez, Emilio. Egipziarrek ez. Donosti, kanta intzion. Ez. Ez, Facebook. Gaurkoan izango naiz liderra. Zein xake piezarekin egin daiteke le. Alfila esango. Ura, sakarrontzia. Paso. Con estilo... Elegancia. Ambulantzia. Zanpantzar! Eurak Eibiza edo Sagardotegiren batera joan nahi dute. Zuzenean hementxe daude Zanpantzarrak. Peru, Beñat, Oier eta Isku edo Gorka. Zanpantzar! Bueno, ja, esan dezake zuek zaretela gure programako maduritoak, ez da? Bai, gazte izanagatik, bai. Bai, ez da? Bueno, ez que, claro, kamera atzean ikusentzule maitagarriok, elkarrezketa asko entzuten ditut. Eta zer ibili duzuelen, maduritoa dela eta ez dela, eta, Bueno, guri txekor... Osea, indako guztatzen segula jateko, txekorra, haragia indakoa. Ja, bai, bueno, oso ondo. Bai. Bueno, zer moduz, Zarautzen eta ja jentik zer ezagutzen zaituzte, kalean zehar, gelditzen zaituzte, saria banatu nahi dute zeuekin, bueno, zakuko dirua ez duzu eraman, baina 1.256 euro, bai, momentuz. Ondo. A ver, beste dian. Hoi da. Zuria, jendiak ez dutzu esaten perukito kalean eta olakorik ez, ezta? Bakarrik lagunen hartu. Bakarrik zu. Bakarrik nik eta zure lagunak, ezta? Bueno, eta Beñat, por cierto, zuzara bakarra momentuz lider izan ez dana. Agian gaur tokatuko zaizu edo ez? A ver, segun nola jutean, eguna ikusiko dugu. Bai, ikusiko dugu. Bai, baina zuk lider izan nahi duzu, Beñat? Bai, beste esperientzi berri bat bizitzeko eta... Bai, ez da, zuk esperientzi berri... Bai, ez da, ze ondo. Bueno, ikusiko dugu. Orain, bueno, zentratu zaitezte. Beste potente torri dira, bederatzi galdera asmatu dituzten. Beraz, hasi egingo gara, Gorka gurekin. Bale, ados. Venga, denbora. Gorka, zema bokal ditu barraskilo hitzak? Lau. Bai. Amarken bost, geizei? Amaika. Zuzena da. Ibilgailuen norabidea gobernatzeko gailu biribila. Volantea. Osondo? Atunarekin eta patatarekin egiten den lapikopoa. Marmitakoa. Zuzena da. Bizkaiko zein hiritan dago 8ko jatetxea. Bilbo. Osondo. Horramari domingi begira. Horri. Bai. Alfer egon eta alfer lan egin biak. Txanda pasa. Berdin. Bai. Magia egiten duen pertsona. Magoa. Bale. Zer izan daukat Durangoko azoka egiten den guneak? Txanda pasa. Txanda pasa. Ui. Ludoka. Ez, Landako. Gipuzkoako zein herritan dago Platako itxasargia, Oier. Pasaia. Bai, zuzena da. Nola zuen izena Michael Jacksonen arrantxoak? Txanda pasa. Txanda pasa. Paso. Txanda pasa. Bale, Neverland zen erantzun zuzena. Zein hilabetetan etortzen dira errege magoak? Urtarrila. Bai, aurra ahotik sartzen zaizkion erraldoia. Bueno, 10 galdera asmatu dituzue. Bueno, ez dago gaizki. A ber, txikiz, zuek sekula zarete joan Durangoko azokara? Bai. Bi aldiz gaina. Klaro, eta Landako gunea, txikiz. Enditzen gotzen. Gipuzkoara. Gipuzkoara. Urrutik arte. A ber, zu, Durangoko azokara jenti... Uizan, ja, Bai, hor baki gunea eta hotxenea daola eta hori bakarrik. Claro, zuek ahotxenekoak zarete, ez Landako gunekoak. Zuek etorrete joaten liburuak eta diskak erotea, ez? Bale, oso ondo. Bueno, ikus dezagun nola dagoen gure markagailua. Hortxe, Zanpantzarrek 1 puntu eta laurok bat taldeak 90 puntu. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den, behin talde lana bukatuta aurrera egin behar dugulako, eta orain bai, lidera aukeratzeko momentua helduko da, bigarren txandan. Bigarren txandan gaude ikusentzulok eta fase honetan talde bakoitzeko liderrak, dakizuen bezala, urrats bat egin beharko du. Aurrerantz eta talde osoaren ametsa helburua, bere lepo gainean hartu beharko du. Zer eskatzen du herriak? Isku, Oier, Peru, Beñat, zein izango da zuen liderra? Gorka.
Isu. Isku. Azteko bai. Ostras, pentsatzen nuen benetan gaurkoan Beñat izango zanela. Momentuz ez. Beñat, azer zaude? Ez, bat ez. Bat ez. Bale? Bueno, Isku, esan nahi jo, zure taldekidei. Eta txorra, txintxo ibili. Txintxo ibili, eta zure txintxo, hartu zure lekoa. Ostras, bai, Bueno, Isku, por cierto, aurrekun besan zentztan, pilota utzi duzu, eta orain, zestan zabiltza? Ez paletan, palas. Palas Bai, zestan, ez. Bale, oso ondo, baina beti kirolari, bueno, ez que zuen danetik. Frontoilari. Zara, kultura handiko gizona zara, kirolaria zara, oza, danetik egiten duzu. Bai, danetik, bai. Bueno, ikusiko dugu gaurkoan nola modlatzen zaren. Bale, a ver, saiatuko geha. Bale, venga. Badakizuen dinamika nolakoa den Iskun taldekoak ikusiko dute galdera, eta haiek uste badute kapitaina jakingo duela, zurekin bat botoia sakatuko dute, eta galdera zaildu egingo da, beraz, 40 puntu egongo dira aukeran, eta bestela, besterik gabe, aurrera. Aha. Matatze. Ez utzi. Ez, tio, sakau. Ez du jakingo? Igual, bai. Aukerak ni uste baietz. Denbora. Bai. Ia, Isku, norena da Corazón de Tango abestia? A ver, no, seguro. Izaro batzutan entzutet, baina ez dakit. Izaro esangoet. Izaro, Andres, maia bitxarra. Markatuko dugu Izaro Andres beraz? Ez dakit. Ez dakit, bueno, eta zuzen alda Izaro Andres? Ez, Doktor Deseo zen erantzun zuzena. Hau da kanti. Bakize kanta. Orain bai, ez da? Zara entzun da gero. Bueno, ia oraingoan zer moduz moldatzen zaren bigarren galdera honetan? Deseo, Zurekin bat! Zurekin bat botoia sakatu dute Isku, beraz 4 aukera ikusiko dituzu, eta galdera honek 40 puntuko balioa izango du, bale? Zein da Panamako hiriburua? Colón, San Salvador, Panama edo Santiago? Bien artean dudakat. Panaman artean da San Salvadorren artean. Pues que Panama City sonatzi dala, baina... Baina, zuet zinean Panaman egon konkizen egon zinean? Ez, Republika Dominikanan egon bale. Bien artean dudakat. Panama City. Panama esango. Panama esango duzu, da? Markatuko dugu beraz, markatuko duzu Panama. Eta Panama erantzun zuzen alda? Bai, zuzena da, oso ondo. 40 puntu. Eta beste galdera bat. Hau Gaia kontrolatzeu. Pelota ja, baina... Pelikula hau. Denbora. Ja, Isku, zuet zara pelikuleroa, ez da? Ez asko egia esan. Bueno, batzutan ikuste ditut, baina aktorian izenak eta ez naiz aditua hortan. Bueno, Euskal Pilota, Larrua Arriaren kontra. Pelikularen zuzendaria. Ez da gaitu guztietan, igual interesgarri izangoan pelikula. La pelota vasca. Gazteleraz. Bueno, Julio Medem edo Borja Kobeaga. Ez dakit, baina bat esateatik Borja Kobeaga esangoet. Beste nahi gehiago pentsatu para. Perrikako da, ez da gati idea ikan. Ez pentsatu. Venga, Borja Kobeaga markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda? Ez, Julio Medemen filma da. Bueno, de film bat, elkarrizketetan miñarritutako filma. 70 elkarrizketa baino gehiago agertzen dira. Ja, ondo. Eta azken galdera Iskuri zuzenuta. Zurekin bat! Bueno, zurekin bat, Gorka. A ver. Hau da, terminologia. Leku batean sar daiteken pertsona kopurua. Edukiera da, zenbakia da, multzoa da edo taldea da. Leku batean sar daiteken pertsona kopurua. Bai. Foruare daitezak horri, baino... Eduki...
Nik edukiera sonatzeit, edukiera multzoa nuke esango zenbakiare ez, eta taldeare, ez dezu esaten pertsonako purua normalen muga bat izatea, horren edukiera esango. Bale, edukiera markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da, oso ondo. Bueno, Gorka, orain hartu dezakezu arnaz, orain izan bez, zure taldekidek erantzun beharko dute. Dagoeneko, badituzte 3 afixakia erakutsi. Ui, bale. Bale, ordenatu egin beharko dituzue, baina ikus dezagun zen den galdera. Zer da pisutsuagoa? A ver. Honek asako pixatzeik. Nik gola xautzeu. Asako? Hau zer de? Hau trena alta. Trena eke. Hau zei zerrekin zeu genin da. Baina... Badakizu azken hitza iskuk izango duela. Hau iskuk igual gehiago kontrolatzeik. Ja, bale, igual hola xautzeu. Beakit. Hola uste jau eta... Bale. Bale, isku eman buelta. Badakizu kaldera honek 40 puntuko balioa du. Eta ez dute zer egin, zure esku utzi dute afixak ordenatzea. Zer da pisutsuagoa? Eta aukerak dira, bale urdina, abe lokomotora eta bakearen usoa. Uf. Tren batek ikaragarri pixatu dugu. Karri. Abe lokomotora, ze lokomotora be bakarrikan. Bai, hori da. Balia ere ikaragarri pixatzeu. Bai, bali... Saldua. Ez que, igual, azkenen horrek trampa izatiaka, Aziga, trampekin. Baina ez que, balia bakitazko pixatzeula, tonak, bintzat bai. Tona bat baino gehiago, bai, igual. Niko latxelagako, ez que ez daka kriterioik aldatzeko. Ez gabiltza bale txiki baten, oza, ede bale estandarran edo. Oia, ez da katxalotia, zarauten agertu zan bezalako, osea, que... Ez, hola txelagako, ez da kriterioik aldatzeko, eta bai. Bale. Bueno, zuzen alda. Bai, zuzena da. Bale urdina, 150 eta 150 tona bitartean pixatzen du. Ados, abe lokomotorak 78 tona eta bakearen usoak 4 tona ditu. Bueno, guztira, 3 erantzun zuzen, beraz, 120 puntu. Ez dago bat ere, gaizki. Eta orain, atxeden hartuko duzue armaietan, beti bezala, eta, bueno, ikus dezagun zer egiten duten gure gazteiztarrek. Bueno, txikiz, dagoeneko ikusi duzen nola moldatu diren zuen aurkariak, arerioak, etxaiak, markatu. Eta, bueno, nola ikusten duzue zuen burua, bigarren fase honetan? Bueno, nahiko ondo indu, baina ikusien ber, a ber. Ikusien ber. Bueno, badakit Gasteizen ikasten duzuela, baina nongoak zarete izatez? Ni aguraingoa. Agurain. Ni zestuarra. Zestuarra? Ni Ibarrakoa. Ibarra. Ni basaindarra. Eta zu basaindarra. Bale, oza, Giputxilandia eta Agurain, bale, oso ondo. Bueno, parkatu Giputxilandia terminoa erabiltzagatik. Eta badakizue lider bat aukeratu beharko duzuela. Eta horretarako zein aukeratu duzue? Inteligentena? Bai. Bai, inteligentena eta buru gogorrena bai. Zuzara, ino? Ez. Zein da? Unai. Unai. Bueno, por cierto, esan berda dauka bainetanok esan duzue buru gorrak zaretela. Beraz? Baten bai. Baten bai. Baina gehiagana... Bai, Unai, zu izango zara kapitain? Bai. Eta nola ikusten duzu zure burua kapitain bezala? Zeintu dira zure alderdi potenteak, ero... Hasta jet. Ez dakizu? Kulturia generala, oso generala daukazu? Oso generala bai. Bale. Baina, a ber, ikusko dugu. Bale, urduri zaude, beraz, esan nahi jo zure taldekidei, eta hartu zure lekua. Animo, animo nahi. Ai, ondo sentitzen zara hor? Bai, momentuz bai. Bueno, badakizue, uste baldin baduzue Unaiek galdera asmatuko dulan, botoia sakatu, bestelan? Ez egin ezer, bale? Venga, lehenengo galdera, mesedez. Denbora? Bueno,
zure lehengoko galdera, Unai. Zelan sentitzen zara? Bueno, ez dakit. Vale. Zein lurraldetan dago Ainarbe? Zuberoan edo Lapurdin? Bueno, ez dakiten, Zuberoan esango. Zuberoan esango duzu zergatik? Bi aukera dauztelako eta 150 delako. Oso ondo, bale. Zuk zer ikasten duzu? Nik magisteritza. Magiz. Eta mateko irakasle izan nahi duzu? Ez. Ez, bale. Bueno, izan behar baut, baina ez da nire prioridadea. Ez da zure prioridadea. Bueno, bale. Jungara zure prioridadeak ezagutzen. Zuberoa markatuko dugu. Eta zuzen alda Zuberoa? Bai, zuzena da. Zuberoako iparraldeko herri bat da. Bigarren galdera. Zurekin bat! Ai, bale? Ai, ze ondo, nahi. Honek, konfiantza erakusketako oso politak izaten dira. Zein hilabetetan dago lurra eguzkitik gertuen? Abenduan, abuztuan, ekainean edo urtarrilean? Gertuen. Abenduan o urtarrilean. Urtarrilean edo abenduan? Igual ez, baina... Edo igual ez. Lurra eguzkitik gertuen. Eske, berez logikak esateu udaran izan behar dura, baina nik uste etzela hola. Uste duzu guk trampa jarri dugula? Bai. Eta nik esaten dutenez, gertuen, oso enfasia jartzen dutenez gertuen hitzean, orduan trampa egiten abil, eta neguan izan behar da, bale? Oso ondo. Abendua esango dut. Abendua esango duzu beraz, bale? Abendua markatuko dugu, eta zuzen alda abendua. Bai, zuzena da. Oso, no, datu, horri perihelio esaten zaio, eta eguzkia 157 milioi kilometrotara bakarrik izaten dugu. Zerako gauzak, Jo. Hirugarren galdera. Denbora. Unai, musika gustuko duzu? Bai, baino... Ja. Bueno, norka abesten du Bat Habits kantua? Ed Sheeranek edo Rihannak? Badakizu nortzu diran? Bai, baino biztaz. Ja, Ed Sheeran de hilegorri bat eta Rihanna, Rihanna. Bueno, Rihannak ondauke makillaje gama bat, barruko ropa gama bat badaka, bueno, empresaria. Businesswoman. Esango dut Beria dela bestia. Zer? Esango duela Beria dela bestia. Rihannarena? Bai. Bale. Markatuko dugu beraz Rihanna. Eta zuzen alda? Ez, Ed Sheeran. Rihannak aspaldian ez du kanturik ateratatu. Hauze da kantua. Hauze da. Ja, bueno, ben ja jakinda gero, bai, ez da? Claro. Bueno, lasai. Azken galdera Unairi zuzenduta, mesedez. Zurekin bat! Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, baino oso urrutira ez. Osa, adibidez, no Australia da... Australia da... Baina pixkat obligatu inaute, baina bai. Bai, ai kari. Bueno, bestan zu nahiago duzu adibidez, ez dakit, Bizkaira joan edo, ez? Bai. Berriatua, Markina, bai. Ena zein zen, baina bai. Egon behar zara. Bueno, zein herrialdetan dago Taj Mahal? Indian, Tailandian, Pakistanen edo Turkian? Indian esango. India esango duzu? Badakizu edo zalantza dituzu? Uste dut baietz, igual... Bale, India markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda, oso ondo. Bai, gaina, eraiki zuten rollo maitasun historio baten oinarrituta. Hau da, eraiki zuen tipo batek, San Jahan erregeak, bale? Beran emaztin mausoleoa izateko. Beran emazta ditezen Mumtaz Mahal. Eta orduan Taj Mahal.
bale. Bueno, hartu ernaza. Orain zure taldekidek erantzun beharko dute galdera, eta badakizu naizuk azken hitza izango duzula, eta 40 puntuko balioa izango dula galdera honek. Dagoeneko badituzte afixakia erakutsi. Oh, marrazki bizidunak dira. Bale. Bale, eta zein da galdera? Zein sortu zen lehenago? Lehenago sortu zena, zuen eskumaldean jarri. Bale, beraz, lehenago sortu zen, eta, bale. Unai eman buelta. A ber. Zein sortu zen lehenago da galdera, eta zure taldekideek diote Naruto sortu zela lehenago, ondoren Pokemon eta ondoren Peppa Pig. Jo, ez dakite. Ez que... Pokemon zarra da, Bai, Txikitan ikusten. Bai, Pokemon zarra da. Hola, utziko. Narutok edizio asko daukez, Bai. Ez dut inoiz ikusi. Bai, ikusi. Oso ondo dago benetan. Bueno, utziko. Barkatu, bale. Horrela utziko duzu? Bale, eta zuzen alda? Ez Pokemon de zaharrena 1986an sortu zen, ondoren Naruto 1989an eta Peppa Pig 2004 urtean. Bueno, guztira, 3 galdera asmatu dituzue, beraz, 100 puntu irabazi dituzue, oso ondo. Bueno, a ber, begira dezagun nola dagoen markagailua. Hortxe, Laurok bat taldeak 180 puntu eskuratu ditu, eta Zanpantzarrek 220 puntu. Bueno, hala ere, gure markadorea hortxe dago. Eta zuekin jarraituko dugu jokatzen, eta esan berra dago. Oraintxe, bigarren fasea bukaturik benetan erabakigarriena datorrela. Hementxe daudelako benetan puntu asko jokoan. Eta ez bakarrik puntu asko, baizik eta bitaletako batek zaku irabazteko aukera izango du. Baina, klaro, txamponak bi aurpegi ditu, beraz, beste taldea etxera joango da gaurkoz. Hori guztia, 3. txandan. Bueno, listo gaude, 3. fasearekin hasteko prest? Bueno, nola ikusi duzu eguro nahitxo? Nahiko ondo moldau da, Nahiko ondo moldau da. Lehenengo aldia izateko. Bueno, eta zuetaz gehiago jakitekotan nabil, Iker, zu behazein darra zara. Surflaria zara eta Gasteizen bizi zara. Bai, aste burutan surfe. Aste burutan surfe egiten duzu, nora joten zara surfe egitera? Zarautza... Zarautzera, ostras, zuen aurkarien herrira. Ikuste ditut, Ikusten dituzu? Ureta, maita. Gero, Maialen bestade, zuzara zure taldean bakarra ez dana, magiseko ikaslea, ez da? Zuzer ikasten duzu? Gizarte langintza. Gizarte langintza, bueno. Eta nolatan bukatu duzu hauekin? Justu, parrandatatik tala bai ezagutu ginela, eta justu ni bigarren lauileko Erasmusetan ijoa, eta hauek praktikak ditue. Orduan esan genuen batea. Batu, ze ondo. Eta inaute, zer moduz Gasteizko ostegunak? Onena, Gasteizeko onena. Gasteizeko onena? Bai. Bueno, Gasteizeko onena, orain esan behar duzu, Unai dela. Bueno, bai. Ze, bai, zuen ametsa bere esku, eta bere entendimenduan, da bere pentsamenduan, da bere intelektuan dago. Emon animoak, Unairi. Animo Unai. Animo Unai. Zurekin gaude. Venga, besterik gabe, 3. fasearekin hasiko gara? Badakizu, fase honetan puntu gehiago daude jokoan. Galdera simple 60 puntuko balioa daukate. Eta botoia sakatzen baldin baduzue, aukera desagertu egingo dira, baina 120 puntu irabazteko aukera izango duzue. Ados? Venga, aurrera, hortxe doa lehenengo galdera. Zurekin bat! Bai, Kaixo nahi. Eta zu behiat dituzu, ez da? Bai. Eta ez ara futboleroa, ez? Bai, baina... Bai, bazera? A ber, eskara galdera ez da, aukerik gabe... Ja, bueno, zein futbol zelaitan jokatu zen Amerikako kopako azken finala. Torain esan, eskerrik asko Laurok bat, ja. Esan nuke Brasilen jokatu zela, baina eske no seguro. Ez dakit, Marakana esango. Nun? Marakana. Marakana.
Altuago esan, eske benetan ez dut ondo entzuten, benetan nabel kirri dakat. Bueno, Marakana da Unairen erantzuna, eta Marakana zuzen alda? Bai, zuzena da. Marakana da Rio de Janeiroko estadioa, kuriosite bezala, bueno, zu badakizu. Oso ondo. Bigarren galdera. Zurekin bat! Vale. Bueno, behiak dituzu, futboleroa zara, eta... Bai. Eta gaina, zurekin bat botella sakatzen duten bakoitzean, osea, rollo, bizkat, nerviosito modun jartzen zara, baina gero erantzunak asmatzen dituzu. Beraz, nork aurkezten du La Noche de saioa. ETV bikoa da. Ni asko gusten zait, eh? Aste hartetan. Gure programazioa buruz daki. Feliz González. Feliz izena, baina abizena ez. Osa, dakizu izena de konfiz, ez? Bai. Baina abizena ez. Ba, Feliz González da Unairen erantzuna. Eta zuzen alda, Feliz González? Feliz Linares Kari. Ze pena. Ez que, bazenekien, gure programazioa buruz dakizu, eta badakizu aztertetan izan dela. Bueno, ez da zer gertatzen. Oso hurbil egon zara. Eta zue pentsatu, arriskatu, edo aukerak utzi, edo zer. 3. galdera, mesedez. Denbora. Bueno, nahi, 3 aukera izango dituzu. Zer? Euliak bezala. Gizakiak espaziora bidali zuen lehen satelitea. Explorer 1, Sputnik 1 edo Mir. Mir nuke esango. Vale. Sputnik bat uste dute Rusiakoa dela. Rusia. Explorer bat, imaginatzen dute estatu batuetakoa. Eta nola beti... Satelitea, oza, satelitea. Bai. Ilargira aliatu zien lehenengoak estatu batuetakoak izan zien, esan gut satelitea Rusiako jalizu. Sputnik. Sputnik bat. Gustatzen zaizure entendimentu. Sputnik bat markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai. 1957an Baikonur kosmodromotik jaurti zuten. Oso ondo nahi. Beste galdera bat. Denbora. 3 aukera izango dituzu. Zein eskualdetan dago? Iurreta. Busturialdean, Lea Artibain edo Durangaldean. Lea Artibai ez dut inoiz entzun. Busturialdea esango dut. Busturialdea esango duzu. Markatuko dugu beraz Busturialdea. Iurretan hasi zen ETV bat. Badakizu? Zuzen alda Busturialdea? Ez, Durangaldean. Iurreta da, Durangoi peata. Lehartibaikoan ni naiz. Osea, apuntido gonaz, rollo, zozer esateko zot, ez esan. Bueno, vale. Beste galdera bat, mesedez. Denbora.
Ai, gustatzen zaitu naiz, galdera irakurtzen duzu eta ia, postura be aldatzen juten zara, ez? Ze aleazio sortzen da, burdina eta karbonoa nahastuz. Burdina eta karbonoa, latoia sortzen da, aluminioa sortzen da, edo altzairua sortzen da. Ez dakit. Altzairua enuk esango. Altzairua etzenuk esango. Burdina eta karbonoa. Latoia. Latoia. Hori da zure azken erantzuna? Bai. Markatuko dugu latoia. Eta zuzen alda latoia. Altzairua zen erantzun zuzena. Baina, zure taldekidek be etzekiten erantzun. Eta zai hartu. Bueno, guztira, bi erantzun zuzen, beraz, 180 puntu lortu dituzue fase honetan. Ez dagoela bat ere gaizki. Orain, eske zuek dakazue alako tensioi bat. Osea, dakazue tensio bat zuek besarkatzen, zelako isiltasune, zelako zer zabiltzate, rollo, balorazioa egiten, errezatzen zabiltzate, besteek ez asmatzeko ezer. Kontatzen puntuak zenbatzen, zuek kalkulak egiten, oso ondo. Osa, zuek zarete estrategak, ez da, ikusten dutenagatik. Bueno, ikusiko dugu nola moldatzen diren hirugarren fase honetan gure zanpantzarrak. Orain, hartu arnaz pixkat, armaietan. Venga. Bueno, gure zarauztarrak presto dauden, badakizu hemen puntu gehiago daudela jokoan, badakizue beste, zuen aurkariak zenbat galdera asmatu dituzten, zenbat puntu lortu dituzten. Egin duzu zuen estrategia? Bai. Egin duzu. Beste besango. Beti bezala ez duzu esango, eta gu beti trampak egiten gabiltza, eta, bai, betikoa, ez da? Hoi da. Bale. Benetan, ez daukazu gogorik lider aldatzeko? Baina, ezke ikusten zaitxut hor, gogotzu bezala. Gauzak ondo bali mako azteak ikusiko dago. Bale. Edo horrengo saioan agian. Aunque Oierri gustatu zitzaio lider izatea. Gusta honitzen, bai. Bai, ez da gustura egon zinan realeko kamisetarekin eta hori. Bai. Nikon ja badakit, horrengo saioan realeko kamisetarekin agertzen baldin bazan, ja badakit lider izango zarela orduan, ez? Igual bai. Kapitainan zeagaz. Bai, hoixo falta zait. Bueno, bale, isilik egongo naz. Hoi da. Oso ondo. Hasi egingo gaz, lehenengo galderarekin. Nik uste dut jakingo zila, Igual, asmako zein. Hau, nik uste dut baietz, Baina... Beruntako galdera, gehiago. Bale. Denbora. Gorka. Zein sukaldari da Akelarre jatetxearen jabea? Pedro Subijana, Juan Mari Artzak, Martin Berasategi. Bien artean dudak, bakit Arzak ez dara, porque Arzakenak ustete Arzak izan haura. Esnia banatzen da honitzen, da... Esnia banatzen egon zinan? Bai, baina da bi Zuk ere pila dituzur ardia gero zuzakaz? Ez. Reparti hori bilin ditzen osabakin laguntzen, eta Arzakea bintzat Arzak bezala ezautzen inun, osea, que ustet Arzak ez dara bintzat. Bale. Pedro Subijana eta Martin Berasategin artean, Martin Berasategi izango. Ezagun agua detelako. Bale. Martin Berasategi markatuko dugu beraz? Bai. Eske, bai. Bale. Eske ez da, beste. Eta zuzen alda? Ez, Subijana zen erantzun zuzenakari. Bueno. Baina ondo. Bigarren galdera. Gorka, usta zure taldekidik, estatu kolpe bat egoazenela pentsaten. Bai. Bai, hitz egiten egoazen hor. Denbora. Parisez gain, zein hiritan dauka egoitza Louvre museoak? Hongkonen, Lyonen edo Abu Dhabin? Ez da ideik. Louvre museoa dakan. Louvre museoa Pariskoa. Bai, hori bai, baina nundakan beste egoitza. Sekula guntzara? Bai, txikitan behin egon nintzen. Bai. Baina ez asko gatzen egia esan.
Eta norekin juntzinan? Gurasoakin. Bai, gero Disneyra baita edo? Hoi da, bai. Eta Futuroscope eta bai. Oso mitiko, bai. Zein daka egoitza. Ez dakit, Abu Dhabi izango. Abu Dhabi markatuko dugu. Eta zuzen alda Abu Dhabi. Bai! 2017 urteetik, bai, Abu Dhabin, bai. Jean Nouvelek diseinatu zuen, zatago izateko. Suertia izan da, Kristona gaina, bai. Ondo dago hori onartzeta, ondo dago sorte ona izatea, be bai. 3. galdera. Zurekin bat. Aukerakin hoga behantzeko. Bale. Guau. Nik uste nuen zu letras, baina letras zinela. Zientzitatik egin duen batxilergoa eta hau ikasi nuen, baina utzi pentsatzen. Zientzitatik egin zen nuen batxilergoa? Benetan? Bai. Zein karga mota dauka protoiak? Guau. Elektroiak uste negatiboa dakala. Eta gero oso neutroiak, suposatzetera neutroi izango eta protoia positiboa bat. Sonatik elektroiak eta minus batekin marraztekin nula. Enitzen oso ona, egia esan asunta hoetan, baina... Grasixak. Positiboa esango. Positiboa, beti positibo, ez da gorka. Bai. Zuzena da. Bai, zuzena da. Ezkerrak etzinela oso ona. Ez, baina dudan ekan, banekin elektroiak eta minus batekin marraztekin nula, ordu negatiboa zan, eta gero neutroiare bat zedan ordu ditzagatik suposatzen neutroia izango ala, eta bestia positiboa. Beste galdera bat, mesedez. Honek etzekik. Igual, bai, hau entzune izan zen, Baina, aukera gabe. Bale. Denbora, bueno. Isko, zein gimnastak lortu zuen lehen 10 olimpiar jokoetan? 10. Osea, 10. Ez dakit ez da zerran 10 lortzia. Azterketetan bakarrik handakit 10 honena dara, baino... A ver... Bueno, vale. Notizitan asko entzuna Simone Biles. Aukerak hauetxik dira, Nadia Comaneci, Simon Biles edo Nikolai Adrianov. Simone Biles. Ero pila duzedo, esan egin modun. Asko entzunda ustetenez depresioagatik eta lagaintzula medika estatu batuetakoa. Eta gero berriro buelta usan, olako zerbait. Osa, que hoxe, zango Simon Biles. Simon Biles, Simon Biles. Simon izango litzake? Simon igual gizona izango zen. Hori da, Simone da Simonez. Bai. Bueno, horixe markatuko dugu. Eta zuzen alda? Ez, Nadia Comaneci. 1976ko Montrealeko jokoetan gertatu zen. Markagailuak ez zeuden prest, eta 1.00 nota jarri zioten. Bai ba. Historio polita, Bai. Venga. Torain bai, azken galdera. Bai. Zurekin bat. Eta asmatzen ez badu? Logika guzu bat esatu baino. Zein hiritan dago Bilbao Exhibition Center? Itzak esategu Bilbao. Bilbo, baino... Bilbo esango, ez que, txoin. Igual trampa eta Barakaldo esatia da, baina holako zerbait. Beka da. Hori Bek da! Bek! Zei hiritan. Eskiria, Bilbao, baina Barakaldo, no? Zeu bakarrik sabermetan zeure buru. Bai. Orduan? Superrondo, osea... Baina, ez aldao... Momentu bat, osea, izko egon da, 10 segunduz, bera bakarrik izketan, barre egin du, harritu egin da, pero estrapa da, osea, bueno, guai, osea... Ez, bain, kontonez Bek dala. Eta Bek,
Bilbo no, baina Barakaldon dago kerrez, bano, iria, ze irita. Bilbao Barakaldo esan darko, baina... Bilbo edo Barakaldo? Bilbao jarri bali meseste zoin erresa jarriko Bilbo esateko, eta uste Barakaldon dago, osea, Barakaldo esango. Barakaldo edo Bilbo? Barakaldo. Barakaldo? Bai. Bale, Barakaldo. Barakaldo da iskunen erantzuna, dio trampa dela, baina Barakaldo esaten du badazpadan, be? Zuzenan la Barakaldo? Bai, zuzena da. Ezke isku, tio. Bale, guztira. 3 galdera asmatu ditu iskuk, eta nahikoa izango da? Bai. Ez zuek zara ustarak askotan sobrata ibiltzen zari, eh? Ez, humilak, ja. Humilak zarete. Bueno, humilak izatea ez du esan nahi, ez dakizuenik irabazi duzuen, ala ez, edo... Orduan hitz alda berko zenuke, matematikariak. Bale, matematikariak zarete. Ups, bale, ikus dezagun nola dagoen gure barkagailua. Zanpantzarrak 520 puntu lortu dituzte guztira eta Lauro bat taldeak 370 puntu. Eta horrek esan nahi du, gaurko finalista eta zaku irabazteko lehian arituko dena, Zanpantzarrak taldea izango dela. Eta, bueno, beraiekin jokatuko dugula finkapena, baina bitartean Lauro bat taldeari aio eta urrengora arte esan behar dotzagu. Zu, estrainetu zarete, orain, joan etxera, hartu atxeden, finkatu zuen estrategia, irakurri Wikipedia asko, pixkat kulturizatu, eta urrengoan bueltatu, bale? Bale, ba. Aio! Aio! Eta orain bai, jaun Andreok, finkapen fasera goaz. Finkapen fasean aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira badakizue. 3 minutu daude proba osatzeko eta taldekidek arrastoak, pistak eman eta liderrak asmatzen duen hitz bakoitzeko aurretik dituzten puntuen 10 eurotan irabaziko dute. Baina kontuz, ezin duzue sinonimorik erabili. Beraz, 520 puntu dituzuen, ordun, erantzun zuzen bakoitzeko 52 euro irabaziko dituzue. Puntuen 10. Zurekin bat? Zurekin bat. Oso, ondo, venga, hasi egingo gara. Kotxeak eramaten du, eraman, mugitzeko. Gurpila. Zuzena da. Aurpegiaren. bekaldean, Erpina. Haua. Ez, kokotxa zen erantzun zuzena. Lekua. lana, Egiteko. Lantokia. Bai, lantegia zen erantzun zuzena. Ondo, 104 euro. Klinesak. sudurra, Likidoa. Mokua, gomuskirak. Bai, zuzena da. Bai. 156 euro. Fruitua. jateko, Neguan. Kastaina. Zuzena da. Minututa erdi. Txarangako. kolpatu, Instrumentua. Tamborra. Ez, txindata zen erantzun zuzena. Jauzi. tira, Luzea. Soka. Zuzena da. Minututa 10. Nesken. bekaldean, Kuleroa. Gona. Ez, tanga zen erantzun zuzena. Mutiena be bai, Lambroa. euria, Kington.
Lainoa. Zuzena da. 53 segundu. Begiaren. Goikaldean. Babesteko. Pekaina. Zuzena da. Bale, listo. Guztira asmatu dituzue 7 hitz, beraz, lortu dituzue 374 euro. Bueno, 374 euro zuzenean, zuen poltsikorako. Eta hori gehituta aurretik irazitako 1.456 eurora, kalkulatu zuek, da gero esango didazue, baina diru asko irabazi duzue momentuz guztira. 1.620. Oso ondo, 1.620 euro lortu dituzue momentuz, eta orain badakizue, gure zakuko dirua irabazteko aukera izango duzuela, ze? Finalera goaz! Finala hemen da, eta gure zakuko dira, gure altxorra, gure botea be, hemen da. 9.209 euro. Por cierto, zeure burua proban jarri nahi baldin baduzu, zaren zain zaude, 4 partaideko taldea osatu eta zatoz gurekin. Zure trebetasuna erakustera. Parte hartzeko deitu zenbaki honetara edo bidali mezu elektroniko bat hemen behan agertzen den elbidera. Animatu zuta beste 3 pertsona. Ados? Eta orain bai, zanpantzarrekin goaz. Hasteko badakizue, gai aukeratu behar duzuela, gai aukeratzea garrantzitsua dela, buruarekin pentsatu, zergatik aukeratzen dugu gai hau, zergatik ez, iskuri zer komeni zaio. Bai, a ber. Hauetxek dira gaiak. Hotz, bero, epel. Ni guztat irurekin edo zimo duta honek. Baina... Batek alde gizan. Bai? Ez bada ez bestia. Iskui epela gustatzeo, ez dut eta ez berua. Iskui epela gustatzen zaio? Oi. Bai, epel atatzek eta trikitilaria eta. Epel, venga. Epel? A ver. Epel da zure taldekideek aukeratu duten gaia, Isku. Bai. Ez eta asmatzen epelak entzun berko ditu. Zelago poetiko zaudeten gaur. Bueno, badakizu, 3 galdera erantzun beharko dituzu. Gai honen barruan 3 asmatzen baldin badituzu. Super galdera asmatu beharko duzu. Super galdera be asmatzen baldin baduzu. Zakuko dirua zutzako, zuentzako barkatu. Eibizara joateko edo Euskal Herriko sagarrotei guztia pagatzeko. Ez dakiz zer nahiagoko duzuen. Bueno, hauxe da, Epel gaiaren barruan aurki dezakegun, lehenengo galdera. Ui, nor zen Urepeleko artzaina? Eta aukerak hauetxek dira. Xenpelar edo Salvador? Salvador. Badakizu? Bai. Zergatik? Salvador, kantatzezulako, idatzezulako, bai. Nunago zein larretan Urepeleko hartzainean. Bale. Salvadorren eriotzen izan dago gaina kantan guztet. Bai, Salvadorren eriotzen da. Bale, orduan Salvador... Urepeleko... Bale, venga, Salvador. Hori da Iskuren erantzuna. Eta gorde egingo dugu? Hala, listo. Ya está. Bueno, ya está, ez gari. Ya está. Lehenengoa, ya está. Bueno, venga, ba, bigarren galdera. Hortxe. Zein taldek abesten du epel, lodi, punta motza. Eta aukerak hauetxek dira. Korrontzi, gozategi edo oskorri. Gozategi da zure talde top, ez da? Bai, kanta uste da gitara, aldapeko, epel, lodi, punta motza. Aldapeko sagarraren. A ber, gozategik ez behintzat. Eta korrontzik zait iruditzen. Epel, lodi. Gaina uste tenez oskorrin kanta bentzun da gatela, osea, oskorri esangoet. Oskorri? Bai. Gorde egingo dugu, zure erantzuna, oskorri esan duzu. Isku? A ber. Ze sentsazio? Bueno, egingo duzu, a ber, 3. galdera zen muzkoa da. Bale. 3. galdera.
hauetako zein ez da klima epela. Aukerak hauetxek dira. Ozeanikoa, mendikoa, txinatarra edo mediterraneoa. Klima epela, zein ez da klima epela. 9.000 euro pasau jokoan. Joder. Mediterraneokoa epela da, hori bakit. Bastante seguru gaina. Vale. Ez que ozeanikoa. Ozeanikoa ere epela esango nuke. Bai. Mendikoa da txinatarra. Ez que mendikoa epela alda. Ez que ez dakit. Ernillo iotza limazea neguan epela ez tezu izango. Bai, mendikoa da txinatarra. Txina behandia da, Bai, ba. Ez que, joder. Lasai. Mendikoa txinatarra. Isku, erantzun bat behar. Mendikoa txinatarra, bai, bakit. Zure taldekiden karetua ez ikusi. Mendikoa esango, Mendikoa. Mendikoa markatuko dugu. Ez que Txinan, ez que segun zetokitan... Eta, segun zintokitan zer? Beru eiteula. Vale. Humedadia, latza. Baina ez da egit, ez que mendik, ez da egit, ez que... Isku. Bai. Erantzunak balioztatzen hasiko gara? Bai, ondo litzake. Bai, ondo, bai. Venga, ziratik hasiko gara. Nor zen Urepeleko artzaina? Eta zuk esan duzu Salvador zela. Hori da, bai. Abestia Salvadorren eriotzean deitzen delako. Hori da. Eta zuzen alda? Bai. Oso ondo. Bigarren galdera. Zein taldek abesten du epe-lepe lodi-lodi punta motza? Zuk esan duzu Oskorri. Eta Oskorri, zuzen alda? Bai! Eta orain dator, zure burua apurtu duen galdera. Hauxe izan da. Hauetako zein ez da klima epela? Aukerak ziren Mediterraneoa, Ozeanikoa, Txinatarra, ala Mendikoa. Zalantzak izan dituzu, Txinatarra eta Mendikoan artean. Bai. Eta azkenean, zer esan duzu? Mendikoa. Bale. Eta Iskuk esan du, mendiko klima ez dela epela. Eta zuzen alda? Bai! Bai. Horrek zer esan nahi du? Super galdera erantzun beharko duzula. Hirugarrengo aldiz. La tercera eta la vencida izango alda, ez dakit. Nik bez dakit, baina orain bai eskatu beharko diogu zure taldekidei indarra emateko. Bai, mesedez, bai. Beraz, zuek behetzen uten espero. Ni bai. Txinatarra eta Mendikoan artean duetan gauden. Bai. Bale, baina zuk espero zenuen ez da. Bai. Bueno, ba orain, eman injar pixkat. Gorkari, sakatu botoia, esan zurekin bat, en plan, venga, Gorka, nims, venga. Venga, ba. Animo, zurekin bat! Venga, pentsatu. Pentsatu ondo, Gorka? Bai, beharko, bai. Liderra bere bakardadean. Super galdera erantzuteko prest. Aukerari gabe. Bai. Urduri? Bai, pixka bai. 9.000 eta piko euro. Bai. Zema sagardotegi. Joder, bai. Erosi, bat erositaena. Negozia montatu. Bueno. Ibizan bertan. Listo, orain bai. Isiltasuna, mesedez. Hauxe da super galdera. Zein taldetan hartu zuen erretiroa Mireia Epelde txirrindulariak 9.209 euro daude jokoan. Zein taldetan hartu zuen
erretiroa Mireia Epelde txirrindulariak. A ber, talian izenak bazkit, ez dakitena zein izangoan. Euskalduna Euskaltel izan da beti. Euskaltel Euskadi. Hau Euskalduna da. Mauistar izan da, baina intuizioekin jugatu goet eta Euskaltel esan goet. Euskaltel. Bai? Bai. Barrez, zeba. Ni urduri nagonean be barre egiten dut, Bai. Euskaltel da Iskuren erantzuna. Zein taldetan hartu zuen erretiroa Mireia Epelde txirrindulariak Euskaltel dio. Iskuk. Eta zuzen alda? Ez! Ke pena. Erantzun zuzena, Michela Fanini Rocks zen. Italiako taldean bi urte eman ostean, 2012an erretiratu egin zen. Bueno, txiki, lasai. Listo, kenduzu ja dana gainetik. Ez duzu gure sakuko dirua eraman, baina horrez erresan nahi du, urrengo saioan gure sakuko diru kopuru handiago izango dela. Izan be, urrengo saioan gure sakuan 9.645 euro izango ditugu, eta horiek irabazteko aukera izango duzu, eta konduze, orain arte 1.020 euro irabazi dituz, ez dago batere gaizki. Oso ondo dago, beraz eskesatu. Eta badakizue, urrengora arte amentxe gongo garela zain, astelenetik ostegunera gaueko 9:30 aurrera, zuekin bat egiteko, hementxe, zurekin bat lehiaketan. Aio!